Juan San Martin omendu du Eibarko udalak bere seme kutxunetakoaren jaiotzaren mendeurrenean. Horretarako Euskaltzaindiari eskatu zion bere ekaineko ohiko bilkura Eibarren egitea. San Martinek etengabe egin baitzuen lan euskararen alde erakundearen baitan hizkuntza kaizea kontra zuen garaietan. Horrela, Euskaltzaindiak ekaineko ohiko bilkura idazlaren sorterrian ospatu zuen ekainaren 22an. Eibarren inoiz egin duen lehen ohiko bilkura izan zen eta eguna asteazkena berezia izan zen ere, Euskaltzaindiako kideak ostiraletan edo larunbatetan biltzen ohi baitira. Ohiko bilkuraren ondoren, Luis Alberto Aranberria Matiño Oresko euskaltzaina eta Javier Kaltzakorta euskaltzain osoa ageriko bilkuran aritu ziren. Kazetari eibartarrak Juan San Martini buruzko sorlekutik sorlekura hitzaldia eskaini zuen eta Kaltzakortak Juan San Martinen gaztetako lanak, zirikadak eta estenkadak hitzaldiarekin jarraitu zuen. Eibarko udaletxean ospatutako ekitaldiari amaiera emateko Uxue Alberdi idazle eta bertsolariak Elizanbururen poemak abestu zituen. Ondoren, azkenik, Juan San Martinen urteurrenaren plaka jarri zen euskaltzain eibartarraren izena duen udal liburutegian. San Martini eskainitako omenaldiak euskal kulturaren ordezkari asko bildu zituen. Ana Urkiza Eusko Ikaskuntzako presidentea, Inez Ibañez de Maeztu Arartekoaren ondokoa, Leire Vargas euskal editoreen eta idazleen elkarte ordezkatuz, eta Eizie euskal itzultzaile, zuzentzaile eta interpreteen elkarteko Josu Zabaleta gerturatu ziren besteak beste. Joaquin Gorrotxategi, Jose Ramon Etxebarria eta Serafin Basauri euskaltzani eibartarrak bertan egon ziren ere, Jose Mari Iriondo edo Luis Baraiazarra euskaltzainak bezala. Juan San Martin urgazle izendatu zuen Euskaltzaindiak 1958an eta euskaltzain oso 6 urte beranduago. 1967tik 1978ra erakundearen idazkaria izan zen eta 1988 urtean euskaltzain buru orde. Eibarren lan handia egin zuen hainbat arlotan, mendizaletasuna, espeleologia, eskalada, Klub Deportiboko kultura saila sortzeaz gain bere liburutegia garatu zuen, hainbat hitzaldi, mahai inguru eta erakusketa antolatuz. Eusko Legebiltzarrak Ararteko izendatu zuen 1989 urtean, eta Arartekoaren erakunde sortu berri hura osatu eta egituratu behar izan zuen. Bere ekimenari esker, euskal idazleen elkartea, euskal itzultzaile, zuzentzaile eta interpreteen elkartea, Egan aldizkaria eta beste hainbat proiektu sortu ziren. Juan San Martinek beti egin zuen lan euskararen eta kulturaren alde, eta zubiak eraiki zituen egoera oso desberdina eta asko zailagoa zen garaietan.